Kaixo, arratsaldeon. Bueno, hementxe, zeruan bezala lurrean ere, izena jarri diogun zuzeneko hau. Eta, aran, ikusten dut hemen zaudela. Onartu. Berriro. Listo. Aran, Kaixo, atxaldeon. a ver, encuadrea. Nik. Bueno, Ui. hasi geha. Eta, bueno, jendea elkartzen den bitartean, gu hasiko da, gure kontutxoekin irutzen ez. Karo, aran eta biok eguerdian elkartu geha pixkat, hola. Eta, gidoiri gabe, bueno, gaurkoa pixka da prestatzeko, bera. Eta nahi garan, astu zait komentatzea, txartela prestatu nuenean izen bat jarri niola. Eta izena jarri nion, eta ez dugu hitz egin, zuk eta nik honi buruz. Egia. Izena jarri nion, zeruan bezala lurrean ere. Bai? Orduan, karo, ni pentsatu dut. Honi buruz hitzen beharko dugu, orduan. Ea zer iruditzen zaizun, hola, espontaneamente azalpena. Eta esan dezakegu, bagarela bi pertsona, zeruari begira gaudenak, ez? Izarri begira, astroi begira, planetei begira, baino, zeruan bezala lurrean ere, izan ere, bai aran eta ni oso lurra gara, ezagutzen gaituzuen badakizue, baina besteentzat nik eguzkia Capricornion dut, aranek eguzkia Virgon du, gauza gehiago ere ditugu Virgon, orduan esan dezakegu oso lurra garela, orduan hori polita iritu zaitez, azkenean zeruan bezala lurrean ere. Honez zer esan nahi du, bueno, bastante praktikak garela, beste gauza askoren artean, eta astrologia izango da, beste gauza batzun artean, gaurkoizketa gaia, baina astrologia oso aplikatua, ez, Aran? Bai, guzti da aplikatua. Nire kasun behintzat. Bai, hori da, ez? Orduan pixka bat hori, ez? Askotan niri gustatzen zait esatea, zeruko informazioa jaisten dugu lurrera, hemen lurrean, funtzionalki, modu terrenal batean, erabilgarria, ez? Izateko orduan, bueno, iruditzen zait oso Capricornio Virgo oso lurra da, eta bastante representatzen gaitula, ez? Orduan, bueno, ikusten dut hemen, jendea hurbiltzen ari dala, kaixo, enara, maitane, esaten badiguzue baten batek, ongi entzuten da, ongi ikusten den, hola, bai, motx batekin nahikoa litzatekeen, aran eta bio jarraitzeko eta konprobatzeko hori ongi entzuten dela eta ongi dagoela dana. Animatzen bada baten bat, bueno, hortxe, itzeko dugu, gu jarraituko dugu gurearekin. Bale, orduan, bueno, aurkezpenak egitea tokatuko litzateke, bai. Norbait jarri dula, ez, izaro? Bai, hori da. Igor, bai ez esan du? Bale, Igor, eskerrik asko. Hori, aurrera jarraitzen du. Aurkezpenak egite horretan, ni hemen zabiltzatenok uste ja pixkat, edo batzuk bastante ezagutzen dauzuela, orduan nire aurkezpenarekin naiz hasiko, baina bai gogoratu pixka bat zergatik nagoen hemen, edo zergatik nagoen gauza hauetan, eta niri gustatzen zait askotan gogoratzea, eta da, nire misioa eta nire pasioa, zeintzu diren, ez? Edo, laburbilduz da ikasten dudana eta deskubritzen dudana munduari kontatzea, ez? Orduan, kasu honetan, Aran Rodas deskubritu dut, eta nik Aran Rodas aurkeztu nahi diot munduari, orduan, ez? Arrazoia pixka bat, Aran gaurkoan, gonbidatu dut, ez? Pixka nire txoko txiki honetara. Eta hemendik, Aran ezagutu ezazuen, eta batez ere Aran eta bion arteko harremana, eta orduan, Aran iruditze bazaizu, zure burua aurkeztuz edo nola ezagutu ginen eta hortik bota nahi badezu, zurea. Primeran.
Bueno, ni Aran Rodas naiz, berrobitarra, eta, bueno, beste gauzen artean bai, antzerkian ibiltzen naiz, o aktorea naiz. Eta, holaxe, emanaldi baten aurretik, hurrengo ensaio datak jartzen nahi ginela, beste aktore lankide batekin, aipatu duzu, asteburu hontan ezin dut, entsaioa emanaldikin, ze astrologiako formakuntza badaukat. Eta orduan izan zen. Itxain. Zer esan duzu? Astrologia. Ez dakit zer da, baina informazioa pasa. Eta ez dakit, zerbait piztuzun negan, formakuntza horrek, eta gero behi da honitzen. Eta ustet, larun baten izan zela, eta iganden bertan ja kontaktatzeko txoko bat zeon, telefono bat, edo korreo aznez batzen oso ondo, eta bertan idatzi nun. Jakin egin gabe astrologia zenen inguruntzan hor, etxek aipatzen zizkian gero izarok, zeinu, baina nik esaten egin izaro, baina nik ez dakit ezer, zero jakin da formakuntza hau edo zeinentza da, edo igual lehenagotik zerbait gehiagoin bar da, eta hortxe sartu nintzen. Ez karta natalik lehenagoin da, ez astrologiako inungo YouTubeko bideo, edo ez zerrentzun da, zuzenen sartu nintzen, da ja urte batzu pasaia izaro. Bai. Uste tiru bat edo pasaiela, así que... Bai, hori da, irurtetako ibilbidea, eta hori zuk esan dezuna, zerotik, ez? 0-0-0-tik, ez? 0-0-0. 0-0 total. Gustatzen zain niri, errex esplikatzea, ez? Gehienak zu ezela, ez? Astrologia, hitz potoloa, gehienentzat, astrologia, zer da hori, nondik hasi, nola, nire lemetako bat izan da zula, zut horri, eta nik errex, simple, asko erabiltzen du simple, azalduko izut, ez? Erronka izugarria, ez? Nola azaldu, simple, hain zabala eta hain amaitezina den kontu bat, ez? Pentsabanik. Ez da mazkit, uste asko ez da, nik duela 6 urte hasi nintzen, eta oraindik jarraitzen dut, eta bizitza honek ez diten mango ikasi berreko dago guztia ikasteko. Baina hasi gaitezke txikitik, hasi gaitezke simpletik, eta hasi gaitezke batez ere esaten genuen horretatik, ez? Astrologia jetxita, bai? Astrologia barruan, asko daude, baina hor gustatzen zain niri, ez? Pixka bat, niri honek zertarako balio di nire egunerokoan, ez? Zer laguntza, ez? Izan daiteke egunerokoan. Orduan, zentzu hortan aran, zure kasuan urte hauetan, ez? Zerotik astrologia, zer da hau, nire gana gertu datu zinen egun hartatik, gaur egun arte, ez? Pixkat nola hau bilduko zenuke, edo nola inkorporatu duzu astrologia zure bizitzara, edo zertarako erabiltzen duzun? Egia esan, azteko netzat izan zen oso garrantzitsua baita informazioi, egunerokotasunea jetxi, eta lehenengo adidez karta nataletik astea, ez? Ni ezagutzea, pixkat, zein dian ere zaborrik, eta gauza asko igual, banekizkinak, ez? Baina, zailtasun horiek, zeintzian bizitza proposatzean igual evoluzioi, edo kostatzen zitzaiten alderdik batzutan jakitea, benetan, igual aurrein beharreko gauzak ziela, nire barrun bazeudenak, eta beste asko, igual bideratzea, ez? Nire abilezik zein dien, zein etzien, eta hortaz pixkat kontzientzia hartu, ze askotan igual pentsatzen, hau etzai gustatzen, eta igual da, hau zertako inbarrauket, ez bazai gustatzen, eta ez nau komodo. Baina, segun ze gaietan, edo olako gaurko proposamen hontan bezala izaro, olakotan, ikusiet pixkat, nire karta ezaututa, ni zein naizen ezaututa, batzu bai diela, erronka txikik, igual, aurreiken saiatu behar naizenak, beste lako beldur, edo nire burun balioa, eta beste lako gauzak indartzen juteko, eta ni pertsona bezala ere bai, ezagutza hortan, eta autoezagutza hortan, indartzen juteko, eta pixkat, alderdi psikologiko bezala, ez, evoluzio parte hortako asko lagundu dit. Eta gero baita...
azten joateko, ez da, Aran? Hoi da. Bai, orduan, epatu duzu hitz klabean niretzat, ez? Eta da autoezagutza, ez? Azkenean, nik beti astrologiatik konsideratzen dut, tresna asko daude jakina, gure buruan ezagutzeko, baina la herramienta, ez da, niretzat astrologian ni beti hori salduko dut, ez? Autoezagutza tresna bezala, eta gero aipatu duzun oso kontzeptu importante bat niretzako ere bai onarpena, ez? Azkenean. Astrologiak batez ere gure karta natalaren bidez laguntzen digu gure burua ezagutzen, baina zer egin gure burua ezagutu ondoren, nire burua ezagutu dut, bale, eta orain zer, gustoko ez dudan hori tapatu, gustoko ez dudan hori aldatu, bueno, hor, nire ikasle eta nire programetan eta zabiltzatenok eta badakiten ni beti onarpena, aceptar, ordenagailuko tekla, aceptar, hori badela pixka bat zera, ez? Eta, bueno, onarpen horretatik ere, ez? Eta gero, esan dezuna, erronka horiek, ez? Edo pixka bat, inkomodidade horiek, beldurra ematen diguten gauzak, lotxa ematen diguten gauz horiek, horien aurrez aurre jarri eta superatzea, ez? Gaurkoa esan duzunez, pixkat Aran zure baimenarekin, eta hemen ja gure kartak hasiko gara pixka bat biluzten, Aran eta biok. Hasi. Striptiz astrologikoa ingo dugu. Aranek ascendente Leo du, bai? Eta ja pixka bat ere jendeak, entzuten ikusten ari direnak, pixka ere ikusteko, ez? Nola, jetxi, hau, benetan, ez? Lurrera eta praktikara. Aranek ascendente Leo du, bai? Eta ascendentea kartan natalan beti da kostako zaigun zerbait, kosta egingo zaigu, ez dugun nahi, baino bada gure bizi norabidean gure plenitude, gure kontzientziaren zabaltze eta gure evoluzio horretan laguntzen digun faro bat, norabide bat. Orduan, ascendente Leo bati tokatuko zaio, bai ala bai, jendaurrean jartzea, tokatuko zaio protagonista izatea, tokatuko zaio zentro izatea, baina eta badidez, ez da kasualitatea gaur Aranek, ez, jantzia, gorrixka naranja, Espainiak ere margotuta, bere ascendente Leo horri ez, pixka bat hori egiten edo, ez, horrelako gauzatxo txikitxoak, ez, azkenean zure burua ezagutzen zoazen enean, zoaz ulertzen zergatik bizitzak jartzen gaituen etengabe egoera antzekoetan, eta gu askotan, igual uko egiten diogu, baina ascendentearen zerak ez, ascendentearen prozesuak edo, ascendentea integratzearen prozesuak hori ere sartzen du ere baitan, ez? Adibide bezala, ez? Aran, izan betik. Bai, ni hau endala urte batzuk, enun inoiz pentsatuko olako gauzakitea, da askok sari de joa, baina aktorea zea, eta nik horre bai, igual hori baita klaseetan ikusi dugu, ez? Maila desberdinak iten jungeanen, gero ascendentean etapa bakoitzetan, bai, umetan nola bizitzen nun, igual eskolan urte amaierako emanaldi baten, estenatokia hilo eta nola bizitzen nun nik, jende aurren jartzea edo guraso aurren jartzea, gero adinakin bai nola aldatu zaiten hoi, bildur gehiago, lotxa gehiago, eta oaine bai, naiz eta batzutan kosta, pixkat nire behartzen naizen, edo pixkat olako gauzakitea, baina, onarpen hortatik eta pixkanak ere bai, besarkatuz, ez? Leo ascendente hoi. Hori da, eta besarkatu zaipatu duzu, eta besarkatuz horrekin elikatuz pixkat, elkartuko nuke, zaintza baten bidez, ez? Eta autozaintza, ez dare hori da, zaindua, ez? Baditugu bizitzak, ekartzen dizkigu destinuz, pertsonak, egoerak, gure kartak ematen digun informazioa jun behar dugun desplegatzen, zabaltzen, baina ezin du izan ez dara agolpe delatibo, ez? Pixka bat, prozesuak izan behar du sostengatua, ez? Bestela, gogorra izan daiteke, ez? Eta hortik ere, gaurko gure bigarren hitzklabea, ez? Autoezagutza, epatu dugu alde batetikan, eta beste izango ditzateka autozaintza, ez? Importantea. Autozaintza asko hitz egiten da, baina
bi zati daude hor, auto eta zaintza. Eta, nik zaindu nahi dut auto, baina auto horrek behar du auto ezagutza bat, ez badugu ezagutza gure burua nola zaindu, ez? Askotan entzun ditzakegu rezeta estandarrak zer den onuragarria orokorrean biztanleria guztiarentzat, ez bale, honek zuri balio dizu, baina niri ez. Dela elikaduraren inguruan, dela osasun fisikoaren zaintzan, ariketa fisikoa, lorduak eta osasuna holistikoki hartuta, ez bakarrik fisikoa, emozionala, mentala, incluso eta hitz egingo dugu ere, osasun espiritualaz. Zerk egiten dio onura bakoitzari, ez? Zuri ongi egiten dizuna niri behar dela, ez? Eta alderantziz, ez? Orduan, ze importantea, ez? Hau, eta, pixkat autozaintzaren norabide honetan ere pixka bat junda, zure ezagutzen garen urte hauetan ere ikusi zaituz pixka nola autozaintzara eraman dezun, ez? Pixka zure ibilbidea. Bai, dudik gabe, eta hor astrologiakin ikusten ditun nire zailtasun batzuk, betu nahi ditun alor batzuk, erronka batzuk bai, hor, eta hori zure bidez hasi nintzen, ez? Olio esentzialan etzat bide honetan, azken hilabeteotan, oso lagun izan ditut, eta esatezuna ez da bakarrik jakitea kostetez abale, baino kostatzen zaizu, beldurroa dakazu zerbait, gauza da jakitea, baina hori ez da egun batetik beste ez da jakiteakin bakarrik lantzen den zerbait, prozesu bat, denbora bat, eta batzutan, olio esentzialak nahi bide hortan bai asko lagundu diate, egunerokotasunen gaina ibiltzeitut gaur egun. Zure klasetan jartzen ditu hor, batez menta eta pixkatez, larun bateko ordu intentsio hile gaina astrologia polita eta erretxa jartzen duzu, baina, konplejutasun bat badun autozagutza erramienta bada, bestelakoekin konparatuta ez, nik ezautu ditutenakin, orduan, interesgarria, baina batzutan noixe pixkat behar dalare bai burua askatu eta horrezu zure olioekin, eta ni beti galdezka, ordune galdezka. Bai, hori da. Eta gaina leku ezberdinetan, ez? Astrologian erekin ikasten hasi zirenak, hasi ginen lagun batek uzten zegoen espazioan, gerora etxera ekarri nuen jendea, nire etxeko salan elkartzen ginean, gero ere itineratu dut, pixka bat, gogoratzen, bai, nola Tolosan ere utzi zuten espazio bat, eta ibili gara leku ezberdinetan, eta gaur egun, hemen Lezon, kontsulta eta pixka nire txokitoa badut, baina egia da, leku guzti horiek bazutela ezaugarri komun bat, eta da, jende asko beti esaten ditez, izarozu beti zure botilatxoarekin, hemen, nire botila hemen dago, beti nirekin, eta baita ere, nire difusorea eta nire olio esentzialak, ez? Azkenean, badielako, nire prozesu pertsonalean ere, asko lagundu didaten gauzatxoak, ez? Olio esentzialen erabilera, gauza guztietarako, depende eta zer lortu nahi nuen nik, ez? Ikasleekin, hori pixka bat bilatzeko, ez? Edo apoiatzeko, aran, zuk esan dezun bezala, larun batetan, 8 orduz, 8 orduz hor egon behar da, ni entzuten, arreta galdu gabe, orduan zan, arreta mantentzeko zer da ona, menta, venga, jarri difusorean menta, eta denako, bu, alako baten, giro pixka bat, lasaiago relajatuagoa, edo, ja nahiko konzentratu gera, guazen horren pixka bat relajatzea, venga, lavanda, eta ez pixka bat ere jokatzen, ez? Pixka bat, eta bai egia da. Askori igual ez dira atentzio ematen, ez? Baina arani bai, ez? Eta ze olio, eta zer da, eta zer jarri duzu, eta zertarako, eta ez, hemen pixka bat gure konpartitzen dugun kuriosidade punto hau, eta hemen ja gure ikusten ari zaten nontzat Merkurio hori buruz izketan ari gara, bai? Aran eta biok oso persona merkuriala gara. Merkurio, hori ez, kuriositatea, gure gertuko ingurunea hauteman, informazioa jaso, eta, karo, Merkurio nun dugunaren arabera, edo Merkurio zer representatzen ari denaren arabera,
kuriosidadea edukiko dugu gauza batzuengatik edo beste ematik, ez? Eta adibidez, bueno, olio esentzialen gaia bai da oso lurra, ez? Da oso Virgo, Tauro, bigarren etxea, ez? Eta hortatik haranek badu, ez? Bai, pixka bat dira kontu, bai, venusinoak edo esan dezakegu, ez? Bai, pixka bat Venus, zer gustatzen zaigu, orduan Venus, ja, striptiz total, Venus Virgon bigarren etxean edukita, evidentemente, tema hauek, gai hauek, olio esentzialak, naturala den guztia, ez? Igual arantza, ez olio Bai, esentzialekin bakarrik, geroran gauza naturalekin ere, baduzu. bai, bueno, ni guain nabil baita kosmetika naturalakin lanen, tailerrak bai emate ditut, olio esentzialanakin batea, bueno, jendea galdezkasi zitzaiten, eta nei, bueno, nire esperientziatik eta ikasi deten hortatikan, eta gero are kontuatu ginen, kosmetika natural, bueno, tarten jakin bat ibiltze genula, eta gaina konpartitze genula, hobean dugu jakin genuen, baina ere oso kuriosoa izan zen. Eta, jo, esaten dezuna, ez? Azkenen kuriosidadea ematen diate olio esentziale, igual kosmetika naturalak edo lako gauzak. Eta nein karta natal horrek bai, informazio asko ematen du, ze igual pertsona batentzat nahi olio esentzialak prozesu hauetan lagundu diten bezala, beste bati balio diona da korrikaitea joteak, edo meditatzen jartzea, edo pasio bat ematea, ez? Orduan, horrek bai astrologia aldetikan informazio asko atera dezakegu, landu nahi deun hori, nola bideratu, o prozesu hortan lagungarri dian elementu desberdinak bilatzeko bakoitzai honik dionak. Esan dezu bezala ez da horrezeta bat mundu guztientzat, eta olio esentzialak mundu guztiri ez die berdin eragingo, badakazun sensibilitate horren arabera, edo horren arabera, ez? Horren batzuk hobeto erantzun gaute, beste batzuk ez, o momentun arabera ere, bai. Igual hasieran gauden etapan arabera, baina, bueno, astrologiak hortan, launtzeizu pixkat bideratzen, bai. Hori da, azkenean aipatu dugu autozaintza, eta autozaintza batez ere astrologian karta natalak ematen digun pista beti ilargia da, oinarria, ez? Azkenean ilargia da gure mundu emozionalaren zaindaria, orduan emozionalki ongi egoteko, ni seguru sentitzeko, ni eroso egoteko zer behar dut, ez? Eta hori da oinarria. Orduan, kartan ilargia non dugunaren arabera, bati onura egingo dio abiadurak eta korri egitea juteak, eta training, surfing, eta ING bukatzen diren gauza guzti hau denak egiteak, perfecto, zure ilargiarentzat ondo, baina beste batek igual behar du zerbait pausatuagoa, lasaiagoa, meditatu, yoga horrelakoak, beste batentzat aldiz meditatu lurrean eserita 5 minutu geldirik, nola, zure kartarekin ez. Orduan, importantea hori ez. Gure burua zaintzeko edo aukeratzen ditugun gauzak nondik ez egiten dugun. Evidentemente, gure burua oso ondo ezagutzeko, ez. Hori askotan pasatu zaigu autozaintza hortan azkenen nutrizioa eta nutrizioan partere bai, elikadura batzuk sartze delako, pasatzen duten kontsultadan eta hola, espezialista talde batekin lankidetzan gabiltza, eta askotan komentatzen ziaten baita, igual bai nutrizionista beak, edo ez kasutan edo pazienteak, Joan, eske, nahi jartzei jazu, planin bat, edo zerbait, baina eunekoen jarraitzet, edo guztiz azten naiz da beste aldeaino juten naiz, edo batzutan bai, bestetan ez, baina kosta itezai, karo, horre bai jakin behar da bakoitzak nondikan, igual bat ni bezala Virgo dan batek, taula oso ondoin da astelenero hau jarrita zehazki, barazkitan bai detaile jartze bai oso, kalabazina eta azenario eta tipula eta oso ondo, eta beste batzuk igual behar du, jakin, asten bitan zerealak, beste baten proteina pixkat, eta igual horrekin nahikoa du orduan. Karo, horre ikusteia batzutan joera horiek daudenen bai, astrologiatikan ze tentsio gune dauden, ze puntu dauden, hor dagozkion planetak edo arloak behiratuta, eta hortikan bai bakoitzai soluzioi emate aldea ez, orduan, asko iriki nire bai ikuspuntu alde hortatik, askotan esan pentsatu izan dute, bai, nire burukin bai, ez detitan ez detelako nahi gauza batzuk, edo beste bat, azkenen da ez, jarri eta baino,
Lur asko ez duen bate igual gehiago kostatzen zaio hain estruktura itxitan egunerokotasunen jardutea, orduan, bueno, horre bai, bakoitzai egokitutako ohitura autozaintza hortatik, ohitura batzuk, eta bai elikaduran, bai bestelako gauzetan, ez da, orduan, garrantzitsua, eta baita asko lagundu eta astrologiak inguruko jendea hobeto ulertzen. Ba, ez azkenen bakoitzak gure sinismen, gure izateko erakin gatoz, eta bestelako badaukagunen batzutan ez ditu gauzak ulertzen, honek ze baiten du hau askotan, edo beste orduan, hor, ba, bai, behintzat, iriki zait asko, eta, bueno, ba, batzutan denak iten ditu gauza desberdina, baina behintzat, hor atzean dagoen arrazoioi, eta begirada hori irekita, eta ulertzen, bai, asko. Laguntzen du horretan, ez? Nahi ateratzen zait izatea toleranteagoa izaten jendearekin, tolerantzia hori lortzen dezu jendea onartuz den bezala. Eta azkenean erresago onartzen dugu ezagutzen badugu, beste, ez? Orduan, nik evidentemente karta natalara niretzat tresna, ez da askotan, nola bizi nintzen ni lehen astrologia gabe. Orduan, asko laguntzen du, ez? Adibide bat jartzearren, bueno, pues, justu gaur izan dudan konsulta bat, bikote harreman bat, ez? Aztertzea tokatu zait, orduan. Bikote harreman horretan, betikoa, ez? Batek esaten du, jo, eske bestea oso desapegatua da, edo distantzia handia behar du, agobiatuta dagoenean alde egiten du, eta behar ditu, esaten du beti behar duela bakarrik egon, eta tal, eta, klaro, zu behiratzen duzu bere karta, eta esaten diozu, klaro, claro, pues porque Ilargia Sagitarion du, eta konjuntzioan Uranokin, eta 12. etxen, eta aranek ja ulertzek, eta astrologia ez dakitenek ere esango dute. Obvio, evidentemente, pertsona horrek behar duenean emozionalki zerbait prozesatu egingo duena da, ospa. Behar duelako askatasuna, behar du bakardadea, behar du, sentitu aire, ez? Claro, honek txoke egin dezake beste aldean, apegoa, konexioa eta presentzia behar duen batekin, ez? Orduan hor, batek bere beharrari kasu eginez behar duena ematen badio bere buruari, besteak hartu dezake traizio edo abandono, edo ez, ukitzen duelako, exactamente bere beharra, incluso bere zauria, ez? Bere herida, ez? Kiron, ez? Hori da, kiron ere zitzein dezakegu, ordu, bueno, egun hauetan pizpilien dago, egia esan. Bai. Notatzen da, bai. Notatzen da, bai, eta lehen esan duzuzuk ere ez, aipatu duzu, bai, zer behar dugutako bakoitza, gure esentzia edo gure karta natala ezagututa, baina gero momenturo ze behar dugun bizitzako fase ezberdinetan, eta hor sartzen dira jokoan transitoak, ez? Eta transitoak, bueno, ez dakizuen ontzat da pixka bat, karta natala baldin bada, gure hasia, gunor garen, eta jaio garen hasi horretatik, gure despliegea kartaren da gure bizitza. Transitoak izango lirateke momentuan dagoen klima edo astroklima, ez? Orduan astroklima horren arabera ze ari zaigun proposatzen bizitza, zerua, zer den tokatzen dena momentu honetan, ez? Eta precisamente aste honetan Kiron oso aktibo dago, eguzkia ukituko du. Oposizio esaktoa ez dakitetzi dan, baina ja nabaritzen da. Ni bertan ja nabaritzen ari naiz nire esperientzi propiotik, ez? Orduan, hau guztiontza da, orduan, badakigu, astrologia ez dakigu, no? Badakigu aste honetan jendea egongo dela, oso sensible, jendea egongo dela, oso ukituta, Kironek hartan hitz egiten digulako gure zauriaz, gure zauri primarioaz, eta zaurian hola ni egiten digutenean, telita, ez? Orduan, bueno, bai. Aran, konta iguzu pixkat, ze azkenean, hor, aipatu duzu kontsultetara, eta bai ikusten dut, azkenean juntzarela zure medizinatxoak edo uztartzen guztiak, ez? Aipatu duzu ja, kontsultara etortzen denean bat, eta astrologia sartu duzu, kosmetika naturala sartu duzu, olio esentziala sartu duzu, nutrizioa ere ari sartzen, orduan zer da zure konsulta, eta ber kontatu, mesedez.
Bueno, a ber, pixka batzan pazientean arabera. Egia dagoendik, pixka forma ematen abilela, baina bai ikusi dutela askotan jendea behar konkretu batekin etortzen bada, edo hau edo zailtasun nahi dauket, edo bai janakin, edo ezin net ondo loin, orduan, bueno, hoi aztertzen hastegea, orduan. Ba, etortzeko motiboa konkretua baldin bada kasu hortan, bai saiatzen nahi duenengo astrologiakin zer ikusi hori daukaten gauza behidatzen, momentuko egoerakin eta bere karta natala oinarri hartuta, informazio hori nahi duen hori lantzeko, eta gero pixkat bideratzea nola aldeun soluzio bat eman orduan. Nire konsultak izaten die batzutan gai konkretu baten inguru, zango zan ikuspegi integral batetik eta holistikoki landuta. Eta, bueno, ja, patologian bat edo zerbait balin badago horratzen, beste espezialista batzuta bideratzen dut, edo elkarlanen aitzegea baita, gauza konkretu gotaz zehatza gotaz hitzeiteko. Eta gero, bestaldeia dauzkat, hau baltzuk gehiago kontatu beharko zu, karta natalan irakorketak egiten ditut, astrologia kontsulta hola zehatzagoa izan da karta natalan irakurketa, informazio asko ematen dula ez, norgean eta pixkat ulertzeko gauza asko gugan, eta baita orientazio bokazionala honekin lotuta, pixkat lanbidea munduai eskaintzeko daukagun hori, nondik datorkigun izate zen dauden gure puntu horiek. Eta, hau pixkate zure klaseen bukaeran hor bazkal orduko zea horietan, ez? Gauza asko zenitula, laguntza behartzen nula, eta ni nola hoendikan interes askokin neon eta jendea ikusten eta inguruko nake ni lagun artene igual nik eateatzen nien gaia, jendeak interesazuken, eta hortxe. Azkenen mai inguru askotan karta natalan irakurketatxoakin, ez? Eta, nahi batzuzu kontatu beto izaro. Bai, hemen, pixka bat ulertzeko, ez? Jendeak ze bi bide elkartu diran, ez? Alde batetik, kontatzea, ez? Ni hasi nintzenean honetan, ni hasi nintzen astrologia ikasten, más o menos antzeko, ez? Astrologia, txikitatik igual nun ezagutza gehiago, baina, basiko, denok ikasi dezakeguna, egunkariak, aldizkariak, eta edo zein liburu txar aurkitzen genuen hortik irakurtzen genuen gutxi gehiago, ez? Baina duela 6 urte, hasi nintzen, ez? Fundamentoz, kontatu izan dut behin beste, osasun diagnostiko potente baten ondoren, hasi nintzen ni, bilatzen, astrologia deskubritu nuen, eta bum, sartu nintzen erabat, ikasten, ontara dedikatzeko inungo pretentsiorik gabe, nik nire beste lana. Baina, claro, azkenean jendeak kuriosidadez, ez, astrologia, zer da hori bestea karta, egin karta, ez, zuri ere, ez, pixka bat. Egingo diazu, eta zu, bale, ez, norbaitekin praktikatu behar dut, ze ondo, ez. Eta azten zera kartak egiten, eta lako batean konturatzea, baina volumen potente bat hartzen du, lagunek, ez. Eta nire kasuan planteatu zitzaidan, lako baten, ezin ditut bi gauzak uztartu, nire orduko lana eta hau, orduan niko momentu baten, plast, piztinara salto itera baki nuen, nire lan ura utzi eta ontara, ez, guztiz. Orduan hasi nintzen, horrela, kartak egiten, karta natalak egiten. Karo, gero ere, nik izan dezake pixkat eskari bidez funtzionatzen dudala, ez? Nik gauza proposatu baino gehiago eskatu egiten dizkiate, orokorren. Orduan, eta formazioa ematen duzu, ez, baina eman dezaket, eta orduan hasi nintzen ikastarok ematen, ez? Eta egiten dituzu baita ere aurrentzat kartak, eta benga, eta egiten dituzu bikote harremana aztertzeko kartak, benga, eta zergatik ez duzu egiten, eta azkenean gauza bat eta beste, gaur egun, gauza ezberdinak eskaintzen ditut, ez? Eklipse lantegia dala, Merkurio retrolantegia, prozesua, gauza ezberdinak. Azkenean,
topatu nintzen, 8.000 pelota airean ditula, zenik hau dena ezin dut sostengatu. Eta nik beti esaten nuen, nik behar dut, eta horrela zan visualizazioa, ez? Eta ara nik kontatu nion, ez? Piskat ikusten nuen, jendea hurbiltzen zala nire etxera, nire espaziora, espazio metaforikora, eta atea ireki eta sarreran atenditu beharreko horretan, eta esaten dudanean sarreran atenditu, pixkatari naiz hitz egiten, perfil hau, badatorrena igual zerotik, ez? Zer da astrologia, kartan natala egingo didazu, bai, sarrerako jendea deitzen dionik. Eta gero badago jende bat sarreratik ja pasilloan barrena sartu, eta pasilloan zehar dauden gelatxo ezberdinetan sartzen doana, ez? Eta gelatxo horietan, dago formazioa, dago astroklima, daude lantegiak, dago astrologia aplikatuta gai konkretu batzuetara, momentu batean sentitu naiz, ezin nuela dena atenditu. Ezin dut harreran egon eta ezin ditut pasillo barruko gelaskak atenditu. Orduan, nire visualizazioa esan. Behar dut norbait harreran egoteko. Eta, uste dut, ez, ikastaro larun bat saio horietako batean, bazkaritan, alako batean, plast botan izuen, bueno, neskak, nik behar dut ja laguntza, osake hasi espabilatzen, ez? Eta hor pixka bat, etorritzen, ez? Zure partetik aran, zuri ere, nolabait eskaerak egiten, hasi zitzaizkizula, eta pixka bien beharra uztartzea, ez? Bai, eta hoxe esan duzun bezala, karta natalakin zure eskutika, karta natalan irakurketakin pendiente haukau tailertxo bat baita astrologia eta olio esentzialak uztartuta. Baina, bueno, eta gero txakren orekare bai hoi kamilan iten dut. Hoi baita kontsulta arrazoi konkretu batekin etortzen badia ere, batzutan igual hortikan informazioa teatzen dalako, eta bestela kontsulta zuzen bat hortarako. Eta zagize gehiago azezaiten, tailerak kosmetikanak eta olio esentzialanak. Aste hontan adibidez, bihar dauket tailerra kosmetikana, eta ostegunen bai, eta hurrengo asten segurazko olio esentzialana aterakoa. Eta hontaz aparte ere bai, gai desberdinak lotzea usa ezai, pixka zu bezala itzaro, autozaintza eta osasun eta ongizate horren barrun, eta arteka ere bai, herri mailan edo leku espazioetan, saiatzen gabiltza baita, baitzaldi desberdinak ematen. Eta guentxe daukeuna esku hartzen da, udazkeneko garbiketa deitzen dana, bai elikadura aldetik, nutrizio aldetik, bai emozionala ere bai, bez, azkenen ropa aldaketa ite duen bezala, gure barrenan bai prestatzen jun, urtara honek ez proposamen ekartzen dizkigun, eta hortxe etorrikoa Mirian Ortiz sukaldaria, errezeta batzuk bai proposatuko dizkigu, alderdi praktikoa deu, eta gero banita nire sotil nutrizionistan eta nire bai bertan, eta hor, beak garrantzia emango sistema linfatikoa mugimendua eta gai hauek landuz. Hoi berrobin eukiko deu, Lakarie denda kafean, urrengo asteazkenen, urriak 22, atxaldeko 5 da. Hor, nahi dunak etorri, oaindik zen ematea irikita dago. Nire perfilen ustez jarri detela gaurre bai ekartela, interesa bali maukazu hortxe. Eta hoxe, hilabeten behin, edo saiatuko geha mendik aurre, olako hitzalditxoak ematen. Azaroa behi da kirolana eskatu ziguten, kirola nutrizioa eta ongizatea, bai emozionala, bai rekuperatze aldetika nola landu daiteken, kirolan garrantzia adin desberdinetan, eta horre hormonalki dauken eragina baita animoan eta bestelako gauzetan. Gero baita emakumei behi da, pixkat emakumeen hormonak bai hilekoa behi da, menopausia aurrea behi da ere bai. Gai desberdina lotzen jungo geha, aurrak bai, hauko higienea, jungo geha hola tarteka ateratzen hitzalditxoak eta hoxe sareak egiten, ez da, izaro? Zeona, aran, bai, sareak egiten oso akuario, eta orain Pluton akuarion daukagun hontan, eta gaina zuzen jarri da, ja.
atzeraldien eduki dugu, eta ja, listo, zuzen, ja, akuario urrengo 20 urtetako akuarioan daukagu Pluton. Orduan, saretzea oso importante izango da, ez? Boterea, Pluton, akuarion egongo da sarean eta herri mailan, ez? Orduan, eta geroz eta nabarmenagoa dira nola saretzen, ez? Eta Euskal Herria, bueno, ba, txikia denez, azkenean joaten garen edozein hitzaldi, retiro, ikastaro proposamenetan, azten hasi gara konturatzen, ba, ja, badokagula, praktikamente pertsona batetara, nexo bat, baten batekin, ez? Astrologoa dala, reikista, babetu, justo bantxe ikusten dut. Aritz sartu da, bihotz brizgurkekoak, registro akasikoa direla, biodantza dela, bueno, daukagula hemen Euskal Herrian izugarrizko talentazo pila, eta guztiok hor gaude, ez? Nik irudikatzen dut askotan dibujoa, ez? Ba, nodulo txikiak eta denak saretuta, ez? Pixka bat, zango nuke Bruselasen dagoela atomium edo irudi hori, ez? Etortzen zen pixka bat burura, ez? Nola gutako bakoitza bagaren, ez? Ba, bolatxo batean bere potentzia guztiarekin, eta nola guztion artean saretzen, ez? Eta azkenean batek ezagutzen du bestea, eta bestea etorri da bestearen bidez, eta bestea, eta pixka bat sinergia hori, ez? Aprobetxatuz, eta bar. Aran, gogoratu iguzu zure perfila, zindan? Nire perfila da presentzia, fresh, atxekin, entzia. Bai, pixkat, presentzia, esentziatik bai dator, norbere esentzia, gero olio esentzialak bai elkartuta, eta fresh hori, freskotasunetikan, eta gure freskura hori, bai, elikagaietan, bai kosmetikan, eta bai denen. Orduan, norbaitek zerbait nahiko balu, informazio gehiago zerbaitena, ba, idaztea daukezu eta harremanetan jarriko nitzake. Hori da, dena den, bueno, hau, zeneko hau igoko dugu, zuzenean zaudenentzat, ba, gero urrengo estorietan, ez? Ba, jongo gara jartzen, zure perfila, nirea, gure bi perfilak interkonektatuko ditugu, jendeak eskura edukitzeko, bion informazioa. Eta historietan jungo zara igotzen, ez? Aipatu duzuna, udazketan Bai. Aipatu duzu aran berrobin. Zurekin kontsulta bat nahi duenarentzat presentzialak egiten dituzu, online, biak, kontatu iguzu pixka bat. Bai, egia da, normalen zerbait konkretua nahi dutenen saiatzen naiz presentziala, baina, bueno, askotan online bai iten ditut, ba, beharran arabera pixkat, Hor pixkat ikuste izango zen, egia da, txakren orekata momentuz presentziala iten dut. Gero igual distantziara hasiko naiz, baina momentuz behintzat presentziala. Orduan, bueno, kasuan arabera. Karta natalak bai egiten ditutela presentzialki berrobin bertan, edo hau online bai. Eta nutrizioa da hau dena, baita online edo presentzialki. Bai. Ara, nahi patu duzu behin minio gehiagotan, eta nahi gustatuko ditzadak hitz egitea ontaz, gure kasuan, zure kasuan bereziki uste nahiko klabe izan zala, orientazio bokazionaleko saio. A ber, kontatu iguzu, zer da hori? Orientazio bokazionaleko saioan ikusten nahiko saio motxa, baina zuzena dela, ikusteko pixkat zertan gehan onak, edo zein dan gure esentzia hoi, ze aportatzea daukagun, gero, zer daukagun eskaintzeko ere bai, ba, lanbide bezala edo afizio bezala baita, mundua eskaintzeko daukagun hoi, eta gero baita alderdi ekonomikoa nondik lortzeko gaitasuna daukagun. Orduan pixkat da hor, hiruak uztartuta zeateatzen da. Eta nik uste bai dela garrantzitsua baita ongizate emozional eta mental hortako askotan, ordu asko pasatzeitu lanen, orduan, bueno, alderdi hoi gugean hortatikan ondo enfokatua edo orientatua balima dago, azkenen launtzen du, Ba, nik egia da, dela gutxi lan aldaketa bat indetela, nire kasun, bestiak gauza asko zeuzkan, nire bigarren etxe hortatikan, eta ze hortatik, egia da, igual guztiz etzeola desbideratuta, baina pixkanaka bizitzan eukituten etapak eta gertakarik bai, mandiate pausua hau ematea, eklipse erdin. Eta, izarokin elkarlanen baita,
Hau esan barra dago, ja, oain forma ematen nahi da, baina, bueno, izan da bai pixkat zuek esatezuna ez, jendea galdezka eta kartak eta dituzu, eta oleosentzialen tailerra ingozu, ze aizea ematen oain, eta hau zertako, eta, bueno, antzerki obratako ematen nuen ere oleosentzialen kita, eta, bueno, denak astezien potek irikitzen, izatezan festa bat, ez da, kontu zibili bat die, onuragarri die, baina jakin bar da erabiltzen, ze azkenean, bueno, gauza mugitzeitu ez, eta ez dakit noa juna izen, hau esaten, eta bueno, hortik pixkat sortu ia tailertxo hauek, eta pixkat, ja, alderdi profesionala ideira, zerbitzu hauek eskaintzen hasi naiz. Eta aldaketa guzti ere bai, Eclipse den izan zen, nola ez? Eta goatzen naiz, lehenengo tailerra nula, astearte baten zantzenean, aran, atera bardezu, zure bildurrakin, eguna oso egokia da, energia disponible da, bani, ze tailerra, a ber. Ez neon orduan inun lanen ezerkin, eta inun tailer bat, neonik informazioa bionetan bilatuta, nire birgotasun hortatik kontroloi behar detela denbora gauzakiteko pinpan inun, eta izan zanetzat hor aldaketa handi bat, gero sortzen nahi dan, eta etorri dan guzti honi, lehenengo nik uste frenu hoi edo ate hoi zabaltzeko ez, inungo lotura gabe, inungo kompromisu gabe, baina zan nire barruakin, ate hoi hautsi, eta ja irikitasun bat laun arte nindula, kuadriako bi hirukin, baina alare, erronka handi bat izan zen, informazioa prestatu orgaina lehenengo tailerra izan zen, udalden izan zen, eta eguzkitako kreman ingurun orduan, bueno, alderdi desberdinetatik informatu, marka konkretuan informazioa jaso, bat beste, kontrastatu, bueno, bai, orduan, erronka politia izan zen, eta netzat horrek markatu bide honetan gauz asko, ez? Klabea, ez da, esan dezakegu pixkat, orientazio bokazionaleko saio hori, bai izan zala alako, nola esan, pertsona oso berezi batek, eta mendik, beretzat, muxo handi bat, maitasun osoz, aprietatu erkaz deitzen dit. Banaizelako pixka bat, bai, apretatu erkaz bat naiz, onartzen dut, egia da, baina ez dut tuerka estutzen inorri kalte egiteko alderantziz. Karta natalak eta batez ere orientazio bokazionalerako saioak pista handiak ematen ditu pertsona baten bizi norabidean nondik den, zuk aipatu duzuna bizi xede hori eta bizi xede hori erdi-erdian dian horretan jotzeko ikusten ditugun multzoak dira, ez? Zein da pasioa, zein da misioa, nondik etorriko da diru iturriak, evidentemente horren saio hau, zuk esan duzun moduan da, motza, zuzena, algrano, hain garbi ikusten da nik hor hartu eta zast, tuerka estutu behar dut, ez? Eta pertsona askok zezenari adarretatik heltzen diozue, eta benga, blauzta eta sekulako transformazioa, ez? Ematen dezue, eraldaketa zuen bizitzan, dela profesionalki batez ere, ez? Enfokatuta dago hau, baina, bueno, beste bizitzako zenbait arlotara eraman daiteke, baina batez ere. Nik aitortu barret izaro, irakurketa hau bokazionala nahi genuen, zuk informatzen hasi nintzanen, galtu nintzen, igual kartaita interesgarta esantenean, zuk sentituz, igual hemen ikasten jungo zea, orduan, igual aurrera go, eta esan baintzat, orientazio bokazionala na. Eta hor, galduta egon nintzen, gauza batzuk ulertzen ditu, arlo asko zeudelako, ez, bigarren etxe hortatik, birgotasun hortatik, alderdi nire exceltasun hortatik, eta gauza asko bai, beste batzuk, enitu ulertzen, eta goendik hande, lehenko esaten, bigarren aldi zentzun uda hontan, eta goendik berri zentzun barret, ez? Azkenen bideo hontan ebai, aldaketa txoke hondia, proposamen berritzure aldetik hande bai, eta orduan, ez batzutan igual momentu ez bali madare, geroare jartzegu, eta indako denak, laguntzen dugu erabaten hobesten, momentua dan hortan, Eclipse erdi hortan, benetan barruk jakiteko, entzuteko, eta bildurta guzti, erabakik hartzen juteko, ez da? Ilusioz, eta... Nik uste aipatu dituzula bi klabe eta elkartuta daude, evidentemente, dala orientazio bokazionaleko saio honetan dian aragoaz, bizi xede horretara, eta hor, naiz eta mentalki igual ez ulertu gauzak zerbaitek klak egiten du saio horrekin.
eta nire konsultatik pasa direnak orientazio bokazionaleko saiotik, klak bat egin diedenei, batzuk materializatu dute eta reinventatu dira profesionalki, badago beste sektore bat badala, gaztetxoa gontzat, ez, 16-17, zer ikasi, ez, hor ere, ikestan argitasuna da, eta hori dator oso bat eklipse denboraldiekin, eta justu, bantxe bukatzen ari gara, naiz eta jendeak uste du nauia pasa dela, eklipse denboraldian gaude oraindik, azkenengo astea gelditzen da, resoluzio fasea orain da interesanteena, eta ja jendea aztuta dago, ez, baina, bueno, hau ere, esan behar dugu, ez, jendea jakin behar du. Orduan, bi gauza hauek uztartuta, eklipse denboraldi baten erdian, orientazio bokazionaleko saio bat iten badezu, osea, bum, barrutik dator llamado bat, ez? Eta, bueno, pues, pixka bat bai, esan dezakegu zure kasuan, klabe izan dela, ez? Pixka bat zure orain murgilduta zauden proiektu berri hauetan, sartu, piztinara bota, eta benga, apustu bat egiteko alde honetatik, ez? Eta, zentzu honetan ere, pixka releboa pasan nahi diot arani, ez? Azkenean, orientazio bokazionaleko saioak nek beti oso kutxunak izan ditut, asko gustatzen zaizkit, baina beste gauza batzuk eskatzen hasi zait jendea eta ezin dut dena, ez? Egun, venga, aran, hasi mesedez, zure orientazio bokazionaleko saioak egiten, ez? Ordu zentzu horretan, hemen interesatuta zaudeten jendeak ere, informazioa eman, eta bera adibidea, ez, karne hueso, ez, nola orientazio bokazionaleko saio honek, pixka bat, eraldaketa baten hasiera edo potentea suposatu duen, ez, zure kasuan. Bai, dudik gabe. Naiz eta urte batzu berandu izan, baina bai. Bai, momentua da nen, eske hor azkenen dudik gabe. Baina posoa hor dago, ez, eta hor zerbait azten. Bai. Eta behar du. Karo, bestela 3 urteko astrologia formakuntza honek eman du, bestela ezin zan aldaketa eman, ez da? Eta prozesu bezala, gauze bere denbora behar dute, prozesuen organizidadea, ez, hau oso tauro da, eta bueno, hau ere respetatu. Eta baina kasuan kasu, esan nahi, hau zure kasua da, ez? Beste batzuen kasuan pin-pan, eta jende asko pasamen kontsultatik, erabaki superpotente eta azkarrak hartu dituna, eta rau, eta alako baten fars, ez? Eta handik hilabete batzutara mezua. Izaro, azkenean hau egin nuen, eta gero hau, eta gero bestea, da, eskerrik asko, eta esatezu, zebona, ez? Eta zenbat proiektu polit, abiatu direnez, eta ikusten ditu ni gaur egun, adibide garbi bat, duela gutxi, karterakorketaren ondoren proiektu bat martxan jarri duen emakume bat, eta mezua jasotzea, ez, jakin dezazun zure irakurketa izan zala, azken bultzatxoa honekin ausartzeko. Ni hor ja, feliz como una perdiz, ez, egun, bueno, pues pixka bat ez, balio duela, ez, nire astelente Virgo horretatik behintzat egiten dudanak badu erabilera bat, utilidade bat, jendeari baliatzen zaio, ez? Orduan pixkat berriro bueltatuz, ez? Zeruan bezala lurrean ere, ez? Aranek eta bio gure esentziatik, gure energiatik, bai zeruak informazio eskaintzen digu, baina geratu gaitezke hor filosofatzen, behar dela baita ere, eta hor badago jendea, astrologia beste maila goratuago batean, edo tratatzen duna, gurea da hartu eta benga, bai oso ongi, baina lurrera, egunerokora, zertan lagunduko ditu, honek nun aplikatu dezaket, ez pin-pam, hori, oso Capricornio birri, hori, lur hori, ez. Eta lurra daukatena, baina kostatzen zaiten izaltasun bezala hor, oso erraiz, venga, planinak hartu, tatita organizatzea, hor oso ondo funtzionatzen dugu. Bai, erabat. Aran, iruditzen zaizu hemen ikusten ditut, pertsona batzuk badaudela, behar bada baten batek igual galeraren bat edo egin nahi dugu, hori aukera ematea, ezakit hemen zaudetenok, norbaitek zer galdetu nahi badizue, astrologiari buruz, aranen konsulta integratibo hauek, kosmetika naturala, olio esenzialak, elikadura, gai asko aipatu ditugu. Norbaitek galera bat egin nahiko galdu, aukera aukazuten.
Galdera tipiko. Ascendente Libra naiz. Zer gertatuko zait aste honetan? Ez oso astrologia prediktiba edo, ez? Izango litzateke, baina, bueno. Bueno, utziko diogu jendeari animatzen bada, eta bitartean, bueno, hauxe, nik pixka bat gogoratzea jendeari, aranek bezala. Astrologia ikasiz, bizitzan nolako, ez? Eraldaketa bat, edo, bueno, bizitzarako astrologia, azkenean zure egunerokoan astrologia erabiltzeko interesa edo baduen jendearentzat, jakitea justu azaroan hasiko dudala, bueno, aranek egin zuen lehenengo oinarrizko ikastaro hori, 40 ordutako ikastaro bat da, azaroan hasi eta azaroaren berri otsailak martxoa bitarte, hilabetean behin, larun batez, 8 orduz, izango dana. Eta bueno, hauxe, jakitea, jarriko dut, hurrengo egunotan, informazioa, pixka bat datak eta bar, jendeak animatu nahi badu, astrologia ikastera, astrologiaren betaurrekoetatik mundua ulertzera, mundua ikusten hastera, da hoxe, hori alde batetik, eta gero bestetik aipatu duguna, ez aran, zure hurrengo ekintzak, presentzialki, zure konsulta, eta pixka gauza denak, jongo gara jartzen, hurrengo egunetan, gure historietan, formazio honen inguruan. Eta tontamentian ordua juntzaigu. Bai, kontatu nahi. Ordua juntzaigu, ja, zortzia joko dute. Bueno, aran, plazer izugarria. Berdin izaro, beste behin. Bai, beste behin ere. Zure, bueno, erronkatxo hau, ez? Azten dute leo. Konfort zona hortatik atean azu gaur, guztiz, baina, bueno. Hazen muskua izan da esperientzia. Ez da hain gogorra izan, edo? Bueno. Ez, hain gogorra, baina, bueno, askatzen jumarroko dueliken pixkat, Hori da. Pixkanaka. Lehenengo honetik handena, nik demo pixka gehiago behat. Ego ez, ascendentearen prozesua, etapaka dijoa, orduan. Pixkanaka. Bueno, hemen txautziko deu, ea nik orain asmatzen dudan, hau itzalditakoan gora igotzen, ez dudan bidetik galtzen. Eta hauxe, hemen zuzenean egotzaeten guztioi, eskerrik asko. Eta grabatuta ikusten dezuen hori ere, eskerrik asko baita ere, gure perfilak ezagutzen dituzue, bestein gauza, hemen txegaude, zuen zerbitzura oso espresio Virgo piztiza. Virgo aipatu dugu, baina beste muturra ere piztiza, hortxe daukagu. Bueno, Aran, musu ondo, eskerrik asko plazerra izaro. Beste bat arte. Agur.